Kaixo! Bideo joko zale zahar eta gazteok! Zamuzate ongietorri tasio zupen Dark Souls 2 emisio berri batea, 15 garrana dagoeneko, 28 ordu, tasio itxura kaskarra da beti bezala, eta bagoazela aurrea, eta aurrekon, hilargin estermina ikusten nahi nitzala, deskurritu non, nola boss bat, nagusi bat, esango nuke, nola nagusi bat utzen non, nagusi, nola dituko jo? Mundu mentxe berra dago, Nola utzen non, deskubritu gabe, aspaldi bilin etzan zonalde baten, ja. Barka ezina, tasio, barka ezina hori. Eta... Epa. Hemen harimak ozkorratza daude, batzuk ez makalak. Hau, hemen dana gastatza tortzarea bakizu, Ez da, beldurrik horrekin. Mila, gutxi, mazazpi milak ingatzen naiz? Eta mezortzi mila behar ditut. Gaizki. Nahiko, gaizki. Ea, nola... Lehenengo, zera, hor gauzatxoa dineat, baina zita. Lehenengo zutondon. Hor kabi bat dao, eta bertan, txori batzui, emate zaie, zea, epa. Bertan txori batzuk emate jezu, harriko xkor bat, eta behiek bat zerbait emate jezu egueltan, eta nik ez dakit zer dan. Beraz, ikusi nahi dut. Ez da mendik, eta zio. Zantra gaite zen. Hemendik da, bai. Hor goik alden da. Hendik egota. Oso kerezpen hau. Jo, eta hemen zeutzi den duen. Hau zeti dola. Hostia, hemen zea bat gastatzeko dago. Bueno. Rama de antaño fragante bat. Baina ez dauket. Eta gustatu hain lortuko etela bat. Ilargik deskurriaratu ziz... Joseus, itzengo aldeu fundamentuzo. Ilargik deskubritu arazi zian zonalde hortan. Bat lortuko dugu, baina ez dakit, hemen gastatzea ez dut uste oso... Ideia hona danik. Hor zer dauket, beste harima bat? Zer dau? Bitxo brillante. Hemen piedra suave y sedosa. Hauek dira gastatu berrekok, ez? Iepa, presioxi! Ongitorri. Zein dut? Gaizkin dut. Ilargi gaizkin dut. Tirar. Bat alpero gaztako dira. Eta gaina undi bakarra hori izan. Joseus. Soltar. Nola ez erabili? Zetik ez? Ez alda ontako ilargi. Ez erabili... Baizik eta... Utzi hemen, ez? Hori izan nahizu, ez? Bai, hori da. Venga. Banaka. Ui. Zein ez, gaizki utzi dut, ez, ondo. Ez da oso elabante utzi. Kendu menu, kendu dut. Eta bain ze. Nunda hau txori hoi? Ni iguala pasazin. Nunda hau txori hoi? Bain ze, ilargi. Nola daba kontua? Zimerot, juntatu rio? Hartu itema. Ja, dagoeneko. Ai ama. Lehenengo eriotza. Benetan eskasa. Dámelo suave, dámelo caliente. Norbait. Kaixo.
Niet horri, ikustalde zertan nahi zen. Tonto naiten momentuz. Heroi naiz, tontamente. Norbait sexy. Heroi naiz. Heroi naiz de la manera más tonta. Eta guain ezpadago itemaz, Asarretu nitzake, Asko asarretuko nitzake. Hor da. Vale, baina zer da, hor da. Piedra mágica. Ah, vale, nik suabe izedo sautzio eta beak magika bueltatzeit. Ta? Ta orduan ze? Hori zertako da, piedra magika? Jargi, norbait, baldakizu, Soltar, irurak batea, nahi baltzei dira. Total. Piedra suabe izedosa pequeña, biderriru. Ah, ez zioten baik eman, oze? Hostia. Venga, tasio, Egunon, tasio. Ez dakit, ez zioten den eman, edo banakain behar dan. Dámelo suave, dámelo caliente. Hostia, harimak, me caben dios, Hemen eroi naizela tontamente ekaitza. Emaidazu goxo, tasio. Hoi lanak izona. Ze, hartu ba? Piedra suave izedosa pequeña, bueno. Hoxe utziet eta. Ze kristo da hola honok. Ze kristo? Banak utzi behar da? Edo goxo eta bero utzi behar da? Ose. Ekaitza, por cierto, nun ezer ulertu zure horreko streamin hortan, Pentsatzen itzala ni tarjeta. Zuzeneko horrena, ze... Ez nagin ez da izek nundi jotzezun, ez da zertan nahi zinen. Beste edonorentzako objektu baliogarria, baina tasiorentzat piedra magikora alergia. Ah, magia egiteko mierdatzila bada! Piedra de sangre. Ekaitzak, vale. Joku bat programatzen den bilen. Bai, Horrek, joku bat programatu zezan nahi du. Joku bat sortzen nahi zinen. Meuekin ibili zinen ekaitza. Meuekin, edo meuekin. Zain nola esatean, Zan nahi du joku bat sortzen nahi zinala. Hori da kontua. Menu del dia. Joku bat sortzen bai. Jode, zorionak. Nik beti nahi izan dut... Karo, ez dut nire esku... Nire abilidetatik bastante kanpo daula, baina beti nahi izan dutin Metroidvania bat, tipo Hollow Knight, baina, simpleagoa noski, eta Josean hartzen poesian oinarri dutakoa. De hecho, protagonista Josean hartze izan marko luken erustez. Ziritzu izue. Baina horretarako motore osoa egiten ari naiz. Egarra, ekaitza joku bat sortzen bai, baina horretarako motore osoa egiten. Hau da, ez dago ezer eginda, infrastruktura egiten nabil. Ideia zoroa dio Jargik nire ideiai buruz. Eta ekaitza, pentsautok ez duzu joku mota izangoan? Nik Ibai Eusen jokuri probatzeko asmoa baukete. Barraka. Hori probatu behar dago. A ber, inaetena da bain, harimak oskor batzuk farmeatu. Eta... Bueno, guazen directamente bide joko izango da, hori ziur. Aupa bide. Ozearra da hoi. Venga. A ber, asuntoa da, ekaitza norbait eta Ilargi. Ilargin azkenengo streamingen deskurritu nula, boss bat, nagusi bat, utzi nula deskurritu gabe. Zut ondora joan, 3 bossen ondoren gora. Gero pixel art asset batzuk ditut eta segurazki horiek erabiliko ditut. Ole. Ez dakit zertan asset, baina pinta honauke. A ber, nora goaz. Hau etzan Ilargi, ez? Nola izango zen hau? Beste zonalde baten data. Diuket nik empanadea. Asset, fitxategiak artearekin eta bar. Joder, ekaitza behon dizula, Behon dizula. Pertsonean irudiak eta bar. Zerbait erakusteko moduko ainda dezunean, erakutsi, zuzenen, ekaitza. Erakutsiko, Ilargi.
Erakutxeko. Habitaciones de los siervos, ez? Mendik izango litzake. Kontu ba. Ilargi pareat urte itxaron. Vale, itxaron dezagun. Bideojokun desarrolloak luzek izatea. Ez da hola jige jaja egun beste ditan gauza bat. Beraz, pazientzekin hartuko du ekaitza. Baina zuk, segi lanen, gogor. Atxio? Bueno. Hemendik alda, ilargi. Hemendik alda. Bate pintek ez dago hemendik izateko, ezta? Eske ilargik esplikauzian aurrekoan, baina enun ulertu. Ba, nik ere egingo du jokoa Unityn, baina bi alditan egiteko asmoa dut. Lehena horrela alomegauen 10 eta bigarrena joko berdina, baina joko berdina, baina bai etzango nuke. Joko berdina, baina Hostia, hemen joko gile latza gauzkeu, Ez da egozein, hemen da bilen peñita hau. Hostia, berroain kontrolak, Zetunik ibili naiz, goizan. Nondik ote da? Ez da hemendik izango ilargi. Hostia, hemen nahi zeon ni. Agarra mendidan. Antzeko jokoak eta benetako garapen teknikak aztertu ostean. Gero, konparaketa egiteko. PS4 ez da mezu osoa azaltzen. Hemen egon nahi zeon nahi zeon. Usta baietza, usta baietza. Ilargi, horrela zaude, mendik alda. Horti bilinitzan, itemak hartu eta salto aurreko teliatura. Vale. Gran alba de soldado anónimo. Gustoko dut hori. Hurra por escalera. Y luego visiones del lugar de tiro. ¿Y? Aizue. A ver, gehatu jokua. Ze pasatzea hemen? Noiztik mezuak hemen, eta noiztik eta... Ze pasau da? Plusa gratis da? Bai, no ze. Ze pasau da? Ez que gauza bat gertatua, nik hasieran beti emateko aukera online... Xurpe? Nundo xurpe? Zein dut pagau? A ver, ze pasatzea? Ah, hostia. Hostia, bain... Zein dut... Entzutea zuen hau itetenen? Bai, ez juten nahi zenen ez. Ez, behira, hoi nahi nun aber ze pasatze zan, baina ezin dut jun. Zuzenekoa kantzelatua. Bai, entzuten da, vale. A ver, lagunok. Flipante, Ze plus auketu hain? Play plusa? A ver, bakizu, hau ez balin bada patzen, ezin dala online jokau, oin arte. Oin, ze liberatu indu, Dark Soulsa? Play plusetik, oze, lagunok, oze kristo. Ez da dente ditzen. Oin mesajek daude? Eskeleto delante. Ah, vaya sorpresa. Oin inbaitu, ingo nagoei, la hostia. Hemen egon da nago, por cierto. Flipante, ze. Zuretzako bakarrik liberatu dute. Flipetan nabil. Flipetan. Famatu azarelako. Igual, ojo afiliazio batik ote dan, Ojo, Twitchen afiliatu nahi zelako bain plusa gratis dauket? A ver, lagunok, ez entetola segi jokatzen, hau deskurritu dara aukezo pasatzean, Afiliazioko anuntziok plusa oparitu dizute. Zeo ze bai, A ver, kontua da, izan leizken gauzak. Egia, Doritos Crunch izan da. Zue, bakizu traumatizautan haula anuntzion historiakin, Desafiliatu ingo naiz. Ez balin ba plusa horregatik, baina berez ez dauke zer ikusik. Ze pasatzea plusakin. Ze hostia pasatzea. A ver, txon lasaitu imarate, dena hoitzeiteko maune guantxe bertan.
kontua da, nik irikietenen Dark Souls 2, hasieran beti jartzeit plusea konektatzeko hori, baina garo, nola ez dut enpatzen, ba ezin dut konektau. Eta orduan emateot borobilei kentzet eta fuera. Hori izan da xurpen teknika baina arte. Narbizioso garri naiz. Baina gaur kontan, eskau indit, tipo, onartzeko zea batzuk, baldintza batzuk onartzeko, eta tipiko inoiz irakurtze ez dian testu horiek. Eta pasau da, eman diot aceptar, da jazta esaten, bueno, hain, ake bien esto, baina, jo naiz da, venga. Igual plusa ez da, beharrik online antzat. No jodas. Osea, badaude joku batzuk ez dana behar, Eta nik igual baina arte kentzeko ematen egon jakin be... Bueno. A ber, hilargin partida inbaditzen hasi gareten noin. Egatik auskalo. Ostia, flipantea da, flipantea. Flipetan nabil. Mezuak irakurtzen ez direnean ez zara enteratzen zer gertatu den. Es lo que tiene. Bai, mesedez, ze gurra emango dizu. A ber, ilargi, joan behar nuzuri laguntzea, inbaditzea. Bueno. A ber, entereuko gea, investigatu berra aukeu, gero Horazio mutuak serio itzen behar dut. Zeran, gero Horazio itzen berra aukeu. Enemigo izquierda, hori beraka irakurtzeko izango zen, ez? Ostia. Oso flipautan oso, Garatzaileek pantailan mezuak biztaratzen, eta inork ez ditu irakurtzen. Ez dut komprentxo hori, Nan, bosa, iritsi naiz. Jode, akatu ernau, hartauro hauek. Ostia. Hil naiz alo tonto. Ez que nervioso neon plus auketela bain. O ez dakit ze pasatzean. Hau nervioek. Ez da egiten dute kabroiak. Errementa. Zer da errementa? Ez da? Ekaitza. Zer da errementa? Lasaitu errauket, Nervioso. Momentu bat. Itzuli bosen zonaldera. Korri basilotik. Harimak beste lekun dauzkete, jargi. No me la juego ez, Errementa, errebienta. Ondo. Ekaitza ondo enun ezautzen hitz hori eta asko guztu zait. Eskarrik asko. Lehertzeko goiztok dozte. Jargi zen ezu. Bermiotarrek esaten dute hori. Ekaitza, zu nungoa zea? Atrebentzia ezpada, Eta norbait, zitalkori galdetu. Ekaitza eta norbait nungok zatea. Osa, kuriosia da ez, Bale, hor, eskailera garrizko gaude horra igotzeko. Ni, jaja. Bai, zu. Nungue. Ni bilbo izinaiz, baina ortueliakoa naiz. Earki. Ez jetxi bera. Maketo. Makiro. Maketo, hori zuzea, hori personaje bada, ez? Interneteko personaje bada, ez? Twitterreko bada. Maketa lehiaketaren irabazlea. Zartu atetik ba, zeate? Hau. Eski oso dizaitutan hau gaur, Bueno, ez doa, tia. Nik zuen imaginazio kolektiboak sortutako irudipena naiz. Hola, lo que ha dicho. Ilargi zein behar eta tia zeatu? Ilusorioki ireki? Bueno, ilusoria zala aprobetxatuz ireki? Ilar, ¿cómo va esto? Ilarxio? Arrizko eskailera dozte horrea igotzeko. Noa igotzeko? Nundik?
Ni naiz aginteatzen, ze pasatzen. Topau. Norbait nik agostu egin beharko banu Bilbotik hurbil bizizara. Nike bai, norbait nike bai. Nondik juntza zauden tokira. Jesus, txika, mendik ez? Nervixosa jartzen nahi nazu. Barka, bilarki barkau, Nire nervixoso nago. Osea, lasaitu gaitezen danok. Nire nervixoso nago, lasaitu gaitezen danok. Honea jaisteko esate zenean. Hori izan asuntoa, egen izun ente ditzen, Venga. Lasaitu gaitezen danok, Nungo da norbait, a ber. Relatable. Bale, mulo bat zeon, bino topauzu. Norbait maketu usaina. Relatable. Zer da relatable? Jarrai dezagun, hartu arnasa eta bot arnasa. Bale, jargi. Eman, indikazio gehiago, mesedez. Nondi gutean aizu. Venga, abiadura handian kontra gaude, eta hori zuzenekotan demostratu behar dugu. Lasai. Ilargi idazten nahi da. Mantxo idazten nahi da. Behi dau hor zaudela ea mulo guztik irekituzun. Iepe ez dainu, ongi etorri. Asko dozte. Ilargi, tasio gutxienez mezuak irakurtzen ditu. Ilargi, te llevas ese ataque tan gratuito. Oye, egi da. Nik irakurtzen ditut ze... Cuidado con mulo irusolio. A ver, mezuko de las que flipatzen nahi naiz, flipatzen, Tocar mancha de sangre, leer mensaje, eta abrir mulo irusolio, ezin da, ze bea mezua ondon. Enzotz. Kabenzotz, Naita jarrigo ezin irik izateko, ez? Ose. Txarko de sangre zen badare hor. Ez zait bate gustatzen Play Plus eukitzea, Cuidado. Eman ezpatarekin. Ezke ez da hola, ez? Ekisakin irikitzea hemen ekaitza. Ekisakin eman da irikitzea joku hontan. Beste batzudan ezpatakin da, dosuz baten esaterako, baina hemen ez. A ber, nola joa gauza. Nik hau dena aprobatu nuen Ilargi. Ekisarekin, keo ajon. Bueno, bere grazia guke, ez pentsa. Troleo guztiak patatekin jaten. Jo, ezke nien ohituta mezu tontoiek irakurtzea, ni naiz online jokalaria. Bakizue. Ilargi, nervixoso no. Jada irekita dukazu muloa. Ilargi, nervixoso. Baina ez duzu ondo harakatu. Ze harakatu behar dut, lagunok? Mendik ego behar dut? Hori da kontu ba? Ze pasatzea? Zer da, rama de antaño fragante, lortzeko? Ai, nervixoso nago, nervixoso. Azteko, zeren bila gabiltza? Epa, honen bila. Honen bila gabiltz, Ilargik esantzun. Hemen zoze bazala. Hueso de regreso. Rama de antaño rellena de Navidad. Kaitza. Bikaina. Ilargi, hau altzan asuntoa. Esan nahi zeneana. Eskarrik asko. Mezu beste dut irakurtzen guaren ditzuen. Mulo ilusorio delante. ¿De dónde te crees que he venido? Lo he conseguido... Zorionak. Benetan nervioso naula, Baina ez da blusa diogarrik, Egon guzti nago pixkat. Hoizen estudiatzen nahitu naiz da... Nervioso bezala neon. Talar estudiatu indet eta ondo, baina... Erdin nervioso bezala. Ez dakit ze kristo pasatzea egiten lagunok. Igual ordu nau. A ber... Nora goaz. Ilargi, konforme?
Indeunakin edo zoze gehiago behar da. Etxe honetan. Ilargia doz dago. Vale, venga. Gozen ba. Nondik etxigea. Oin joan behar dut, lehenko lekura harimak berreskuratzea, bat. Eta bi, boss brutal horren kontra burrukanitea. 22 minutu makit, eta ez dut ezarrin, gaur doket egun bat, malísimo, terrible. Abixatzei zuet. Bosan kontra gaizki biliko naizela bakit. Oin, ea bosa topatzen da. Bai, topau dut, lehen topau dut. Hemen, hemen digaz. Horti da. Mendik da. Nola ez zula ez errein? Ostion bosak atu zutu niken. Oire indut bai, oire indut. Nola ez duzula ez erregin? Ilargiri kaso egin diozu. Not bad. Egi da, puntu batzuk irabazitut. Bosa lehenengoan edo PS Plus kenten dizute. Norbait, no jodas. A ver, PS Plus, berez Dark Soulsako ez interesatzen, Interesatzait, echarme unos fifitas. Baina ez dauket FIFA. Hostia, venga, Hostia, guain, kontuz, Eta hemen inbaseino loko bat gertatza limo zaitze? Akojona, hengo naiz, Venga, jetxei. Guain inbaseinoen bildurrakin bizi naiz, plus auketenetik. Terrible. Horazio mutuak ea esplikazio bat ematen. Baitu ze fin. Gaudituten. Hemen ze. Mendik etorri naiz, ez? Oso krespano. Ez mendik. Ze pasatzea etxe honetan? Norbait, Dwarf Fortress klasikera jolasten ibili naiz. Bueno, interesante. Ez dakit zer dan nik. Dwarf Fortress Classic. Ez dago, eta raioik ez zer dan. Kriston fumada. Klasikora? No jodas. Hemen, igual muro gehiago. Debilidad palanca. Jendeak zemezu absurdo jazte ditu. Visiones de muro ilusorio. Secreto delante, por tanto, intenta saltar. ¿Saltar? Justo bertsio premium bat atera dute abenduan. Steamen dago, jo, eske nik ez dauket Steam. Bueno, bakoet Steam, ez dauketena ordenadore gamerra. Dauket ordenadore patata bat. Eta sentitzen naiz, gamer bezala pixkat gauza galtzen nahi naizela. PC gamina gabe. Premiuma askoz ere amigablea da. Baina Dwarf Fortress klasikoa kompatiblea da gizaki garunarekin? Kaso ezin idazten duten gauza guztiei. Ergela. Bale, saltar hori izan. Ez hemen zentzukin idaztego, saltar hori izan, baina hori non. Ostia, horren nahi zeo, no bai. A ber, aurren nagozen harimak berreskuratzea, Saltar beste aldean objektu bat zegoelako, baina hartu duzu dagoeneko. Eskarrik asko, ez daño. Eskarrik asko. Hala da, bai, hala da. Eta guain, kontu ba hemen... Ostia, loko horiz, Lokito horiz, Kontu ba hemen... Kontu ba... Nun utzi dut harimak? Redios. Hor. Vale, hor dago bosa. Ora. Objeto bat. Gema de vida. Zortzi gema ondo zema uzkeu, 50. Bueno. Gu dago aberastasuna lagunok. Txarrizek.
Vale, bosa hemen do. Zengo, lehenengo jun, venga ba. Ah, ez, hostia, Ari Max, Hostia, zutondo batengo ba gertugo ni ematen izen buelta zarra baino. Hoxe hongo ala. Mentxe, akaso, mentxe. Epa, epa, epa. Zea, beste... Aki... Beste katxarritu hau, baina hau ez da leunin nik. Zentxazio eta hau nola? Ez. Noraino? Noraino? Igo gailoa, atajoa, zea. Klaustrofobia, jajai. Ni montako nitzake olako baten, Tipo escape room... Souls baten. Ostia, escape room soulsa. Kontua atzaltzate. Epa, Lasaitu, Kontua atzaltzate, kriston negozio asma dutela hoain. Escape room soulsa? Mundu guztiko jendea etorrikoa? Bi dauzkazu gertu. Bata aurrera jarraitzen eta bestea rama fragante rellena de Navidad con harina de calabaza erabiliz. Earra. Bale, baina ez diazu gomendatzen hori itea, ez? Ze, ikusi nun, ilargiri etzen eola gomendatu. Bueno, igual nahi bai. Hemen onda nago. Eta hemen farros bat erabiltzea, erabili nun ja, o ez. Ezen nun erabili. Farros azter dago iluminatzeko tontamente, ez? Esa peña... Jota, akatu nahu ya? A ver. Hostia, a ver, zema gauza, dagoen telefonoa. Uf, launok. Baina hartu berra auket. Txega ez da segundo bat, Entzun niko kuskusia hau nahi azue. Bueno, gehatu da. Uf, nervioso. Gero dituko ez, nervioso jartzen nahi naiz ja, Isilara zengo telefonoa. Gutzen adazue paken, zuzaneko egiten nahi zen bitartean. Zan hain importanta izango. Egiatan zuri gutxiago gomendatzen dizut erabiltzea, baina fragantea erabiltzen baduzu, tipo horrek armak saltzen dizkizu boss arimen truke. Nik boss arimen guztiria xautu ditut. Ez dut erabiliko. Ze gaina beste bat leku baten behar dut. Zeak, ojo zeus, non gabiltza? Rama de antaño fragante bat behar dut. Aurrekon... Hora ezio mutu bak, esan zean leku baten erabili behar nola. Hemen gora alperrik etorren naiz, mataunez. Txakurtxo. Jak, Ostia, guapo horitea. Etzan hemendik, ez? Zut ondo ajuteko. Galduta nabil, Narbixoso, galduta, bono. Hemen egon da nago, bai, diga, bai. Ez da inundik ateatzen hemendik. Oso galduta nabil. Epa, esa peña. Joder. Tipo baten eskuka batekin hil naiz. Bueno, segun txarra uketen lagunok. Ze pazientzia ukiorko zuen gaur neken. Dio. Baina nola iristen nahi zen horrea. Hoi bestea, Kriston zaplastekoa. Kristona. Bueno. Eguna da makizkit gogokin, momentu hau iristeko eta Dark Souls bin zuzaneko aiteko, Eta guain, to loko nago. Ekaben dios. Erramentarin zutondotik gertu. Bosaren kontra etzara joan, eta begira zer gertatzen den. Ekaitzak baina arrazoi du. Bosaren kontra joan behar nun, eta ez tonto nahi den egile por ahí.
Azkenen harima galduko ditut, eta okerrago dana, ogorea galduko zuen aurren. Vale, Macduffetik ez? Macduff edo... Errementaren bai hori da, Macduff. Vale, bakin hundi da noin, bakin hundi da. Bueno. Epa, Macduff. Macduff, man. Oh, yeah. Why me? Hostia, esto me suena. Ilargi purtzildu zan lekoa. Jazarlea 25. Alizata zitzaionen. Momentu txarra pasauzun. Hemen deula, jazarlek zara. Hostia, horren harimak, me caben dios, Jazarlea desartu, ingo hau eta balin badu. Iregi da. Ilarginen leku gokoena, bai. Berriz akatu hor nago, hartaburu hauek. Galdera gauket, Dark Souls zaleok. Urrea, harimak hartu eta bania joa aldein berretortik lemailen. Baina, gero, bos loko horrengana... Beitu jargi, tasio getzuen jazarlea akatu. Esan ta pasa. Ja, bai, ni galdein, no? Directamente. Ez no, ni jazarleen tontakerik agontatzeko. Ze esan behar nizuen. Vale, Ze esan behar nizuen. Zein da gero bide motzena bos horterizteko, ze zut ondutatik. Ia bene portu, hostia. Está bien, jazarlea. Hor da berri zen. Bueno, igual frente inberko jot, jazarlei. Zara koldarra ezala gauko naiz. Agazken finean hilargin kontrako urruka bada. Venga, ba, jazarlei aurrengo jot. Zein boz, hilarginen azkenengoa? Atzilotua. Bai, hori da. Bai. Effective Wonder. Noski akatu behar zola. Ba, desagertu zait. Kontu zarkeroekin. Demostratu zure gamer zena. No, txakurrak. Jazarlea igual etzait azalduko bain, partida hontan. Erreza da bain, ez atxetauta, no? Jazarle? Bueno. Harimak xaututa gultatu erko dugu lagunok. Beti txetatzen nahi naiz, Erramatet. Parri. Jazarle alferra. Lagunok bihar ordu biteretan kontzertu han berdet. Txost. Nire taldeakin. Durangoko masokan. Proite juteko asmo balin bauke. Han izango da ordu biteretan. Subir de nivel, venga. Bigorri gokot pixkat.
Armadura fuerte erabiltzen hasteko bait garaia. Txoin, ea arma hobetzeko aukera iguauketen. Us dezagun. Momentu batin. Ez. Ea ba. A ver, Zey, hacerle tontoren gana jumaret, venga. A ver, purtzil duten aizen hilarri bezala, Ze horko asuntoa dana batea saltzeiala. Insoportable xamar jartzeia danen arten. Ui. Arkero ata, beste ata. Hain jazarlea. Epa. Ha, beak hartu mina, tonto honek. Hostia, sartu inez golpea. Gaizka sigea, Me cago en Dios. Hilbert, Joder. Hilbert de tela. Eta bosa zer, ideia aldatuz. Bai, baina, hostia, Tonto nahi dut, Ez nauken inungo necesidadeik mierda hontan sartzeko. Bere gamer zena demostratu behar du. Bere hartaburu zena haueto esan da. Arkerok akau berde hasteko. Momentuz ez da, oso ezkidikoa, oso. Txakurra etxe barura sartua. Bueno. Venga. Hostia. Me caben, tío. Me caben. Desastre. Ordu bete ingoet, juna inon hartaburu baten gana junga, Hau eguna lagunak. Jode. Vale, akatu dugu hartaburu. Venga, bazen jazarleana. Redios. Galetasun, hostia. Jode, Nundik eroitzaia... Ze hauek. Hostia! Me cago en Dio. Déjà vu.
Uff. Beste teknika ilarginena, saiatu arerioak agertzen ez diren arte. Hoi da, hoi da. Hoi da, pazientziaren teknika. Bi arkero bako baitut jazarlea azaldu horretik, Oangontan bai, Oangontan no me pillan, Ah. Ala, noa. Aertasio. Zer deu? Uxel dezue kontrako aldea hiru espataka bota ditutela, hori zer ridikulo izan da hori? Hala, ahora que tengo una desastre. Venga. Jazarle azaldu horretik, beste arkeroa mesedez. Jazarle, ez azaldu hendik, favorez? Hemen deu, jazarle zarra. Joder. Baldarra bat tipoa. Joder, moruno hain dit, me caben, Tasio, no me jodas, Maldizinua, hostia, Arimak! Venga, sendatu, tío. Bueno... Hostia, zulo beltz baten gehuta fondoa goritzen nahi naiz, Bueno... Bani joa eta punto. Espertu naiz. Ostras, zuzenekotik kanpoak hau nunik hau. Bani joa. Hortzildu naiz. Berrintzai jazarlea da berrintzai dana. Barka euske kale noz, lasai neska. Ni bani joa bendik. Nazka dana hoia. Oiotza, ostia. Nire porteldu nintzen. Ba, ezke gaina danak ikustauk, Ostia, hemendik ez dago bideik. Hemendik bai. Tunika sartxi dragon, hori hartu gaen nuken. Hemen mulon bat aldago, ze kristo. Ez. Hartu arnasa, tasio. Hartu arnasa. Venga, da boseagoaz, directamente. Hostia. Hainbeste txoakei, da hainbeste kristo. Mendik alda, bai. Agur. Eroin da, zuloa. Lokito hori. Beitu, hori ze. Horko item hori... salto inda, mendik salto inda. Bai, baina gero zengoet bosea jun, nahiagoet bosea jun zuzenen. Nahiagoet bosa, beste... zea baino. Beste hartaburu hori, jazarlea 20 aldiz baino. 10.000 makini joa bosea, Joder, iriste balima naiz, claro. Bai, bueno. Ez da bosa guendik. Jode, uste non hemen bosa zeola. Guendik ez da bosa. Dio. Ni komentzeutan hemen bosa zeola lagunok. Ze leloa izan naizen. Ez hauket, zutondo bat. Vale. Nik lodi hori bosa zela uste nuen. Kega, hori hartaburu normal bat zan. Joder.
Joder. Hori bai, etorkizunen buelta egingo naiz zeana, Jazarleana, Ez pentsa horretzeko tenik, hau piztu leike? Zuakin? Bueno, ez du zertako balioz. Benaen. Ojetu txu, Gran alma de no muerto perdido. Hostia, igual harima, dauzketen harima horiekin daula, ja... Zea, Personajea ze bat. Nivela igotzea lagunok. Zortzira... Eta 5.000-akin nivela igotzea. Ah, 1.000 zian. Ba ez. Ba ez ba. Ba ez ba. Hemen zer da, Ah, mendik iritsi naiz. Tipo hau ez datakau. Vale. Ufa, misteriosa tonto bat. Epa. Niz da bosak izangoetan, gaur oso egun tonto aukete. Oso tontoa, Hemen bakarra dago saltzenen, 3. Hilarri jokatza zonen ez saltzean 3. Hoiek eskailera prekarioak, bai... Norbait. Gaur, sobresalto asko, plusana. Enula aurkitzen bidea. Ole, iritsi za, bai. Ni joa bosan gana. Ez balin bait iritsi aurretik... Kiston dirutza lortzen, hori ustea. Vale, palanka hitz egin behar. Gerotena da. Honekin jetxi, eta gero... Ostia, ojo, Ojo, objetu bat zeola, hilerrik hartu etzuna. Hemen alore hili behar da, hemen da, bai hemen da. Jak. Cuchillo lacerante, biderbost. Ostia, hori erabiltzeko zea bada, ez? Botatzeko gauza dira, ez? A ver, cuchillo lacerante. Bendición divina. Cuchillo arrojadizo. Cuchillo arrojadizo envenenado. Cuchillo lacerante. Arrojadizo afilado que causa hemorragia. Me cago en Dios. Deika, jendea, deika. Hostia. Txoin, kuskusia uzazuen nahi bazu, baina hartu muetu. Kaixo, hor. Zerdiok. Txaldeon. Bai, bote. Paskalekin itzen dak. Lentxoko ditu entzak eta. Ba, modik eta berrogei zeukeu iritsiera ordua. Eta nik pentsatzen
Zemuzate. Zer da, edukazio txarrakoa zuzeneko mitartzen dei batzuk hartzea, eta deitzea? Egin berrauk ez lagunok. Biharko hitzordua jarri berra da. Segundo bat, beste dei bat ingot eta mantxe zikoet. Telefono bat, negargarria da, deitzeko eta txarra da. Deitza limaie, eta iba liman naiz ikusten bideo bat YouTubeen adibidez, ezin dut hartu directamente, ez da azaltzen llamada. Joiteu, baina... Terrible. Ez dit bartu, jarrai ezagun, lagunok, jarrai ezagun. Zertan eginan. Kutsillos arrojadizos, da morragia eta kristu, ba, hori zetera bileko, ze tontakari da hori. Venga. Vale, a ver. Ez dakit fundamentuzkoa deneo zer da, baina objektu bat zon, bai hartuet. Eta, ostia hemen zagartzeu. Espiritu oscuro, en resumen, debilidad, levantar. Txorakerik. Txorakerik, noiz teuget plusa, la hostia. Ez da teitzen, rindete, bestia, bai, hoxe. Eta hoi sartuko zantzuna, burnizko langa ireki horretik piedra de farros. Vale. Saiatuko naiz. Burnizko langa badao, eta hori ireki horretik piedra de farros. Vale, venga. Hemen flipado bat ateako zait. Zera dala, ja ez hautzu duen boss bat. Hori esateko Elden Ringen gertatzeala eta gaizki daula, baina jaitezan hemen, Bosak berrera biltzea. Nik Elden Ring ez da jokau, oindik. Zuek bai? Solzaleok. Lokito jarri da, Lokito eta violento jarria. Zango nuke boss berbera dala, Indar berdinak egin da dana. Bakarrik gutxetatuko gazela, raro. Hostia, sartu indit, kontuz, kontuz. Hartu, Susa. Kontuz honekin. Vale, oso txetauta guaz, oso. Eta ez muitu azko, beste gaiztok etoreko zezkizu. Leher mensajea, eta ez da ikusten zea. Txikikaria dirudi, baina boss bizitza barra ez duenez, hobeago dao. Hemen mulo bide batez. No jodas. Buah, norbait, zeona, buf. Eze, kriston plazerra da jokatzen nahi... Meko bendioz. Noa torri geha? Oh, ikusten lezue, eriotzan barra nundon. Horti jundaro itezeala. Kontu, Cecil. Hau hartu, objetu hartu eta aurreaz. Banda ritual norteña. Piedra de sangre. Banda ritual norteña zer da? Burun jartzeko gauza bato? Eraztuna. Eraztun bat alda. Hau jazte bat, Zan nago levantego. Epa, ¿qué pasa? Alergia. Vale. Eraztun alergiko bat. Ados. Zer dago galdetuko beraz. Gran alma de soldado anónimo. Kontuatzate ez ni joala bosea, ez? Ja... Harimak bilditutela txetau naizela... Osa, txetau, jode... Txetatzen segitzeko, itzeiteko ez dauket fundamentu gaur laguna. Itzeiteko ez. Akojonatu da.
Handeu, beste flipau egiteko bat. Ze pasatzen. Ze pasatzea etxeuntan. Venga, ba, bosea sartuko naiz. A lo loco. A lo loco, venga. Zui plazerren mateatik edo zerriteko presionago. Epa, zule hauz, Hueko. Hueko. Hueko de pare? Edo hueko ni. Insulto bat zan, ez? Tasio beti plazerra ematen. Baila, ostra. Epa, llave, fortaleza. Tamen flipado bat dao. Boa, txuriko bat. Txuriko. Txuriko hori izangoa matoi bat. Deskandalo. Venga, ba, eman ingo jot, Venga, txuriko. Txuriko! Asko zobean nuke hueso regreso bat hartu. Eta... Ara? Ara, no atorrian. Asko zobeto nuke, hueso regreso bat hartu. Lasai. Nivela igo. Baina, zuei dollorroi kaso behar. Hemen ez dut basut ondo jator bat eukiko. Zintzota jator bat. Ez dirudi. Lagunok. Abisa un mulon bat balin badago, Steak. Gusto dengo nuken hori da, nivel bat egota guelta, baina bakizue, enaiz goatzen nondik etorri nahi zen. Bazuta auketia. Eta pereza mateit, natorri eta... Osa, que zuzenen bosa noa. A lo puto loco, joder. Ilargik hemen etzun ezerrin. Iakatu naiz loko honekin. Akatu naiz loko honekin, mekabendigo. Berdin du, lehenengoan akatuko duzu eta lasai, azken finean bosak zutondora bidaliko zaitu. Erabili efigiea. Efigiea erabili errez garaituko duzu bosa, no ba ez. Ba nik zonaldea garbitzeko dut. Bai, alaxe dezu, bilargi, alaxe dezu. Ai, que puta locura, joko hau, Igual, armadura tan pixka fija behar dut. Horreta sortzi... Baina astuna izangoa ez. Astuntxoa, Baina eta astunagoa, hau... Igual hori, Bosan okorrena fijatzea gute zaiola, ez dela erresa. Ojo, Jo, eske bendikan nemilen
armadura batekin zana pixka zehantzat. Txano hobea jarri eket. Ez dut bate... Naiz bate limite eritxi, pixuan. Har. Epa! Noiz pasau nahi zenez kontura hau? 72, kaka. Dios. Hola bedonan. Pinta eskaz horrekin. Bosaren aurreko gela bietan argi zuzia erabiliz. Gela argiztatu dezakezu. Horrekin fijazioa gutxiago galduko duzula susmatzen dut. Ole. Baitu ze, konsejo ona norbaiten eskutik. Vale, efigiako eskor bat hartukoet. Egia da. Ai, hartaburu hau. Latosoa entzat. Efigia bat hartukoet. Gema bat, gozo. Vale, efigiako eskorra. Eta horrekin baitu, hauek aldatzeko vinculazion kentzea bauket. Eta zen jarri daiket, koloranti gehi bat, eta ni koloranti erabiltzen. Ni tontoa naiz. Kabezotz. Koloranti zer dako da, recuperación de energía, vale. Tonito, nire filos, aumenta el ataque físico, hau bai ez, bat hau, eta bestea. Bizitza eraztuna ere gehi bi daukazu. Jode. Gehi bat dauketu bai. Eta hauek zehar, hauek zeilok dira, hauek ez. Aumenta el alcance de las flechas. Hau bat ez, igual. Gomendi horik. Ese bajos. Reduce la estabilidad del enemigo. Hola, igual ez. Vale, ondo gaude, txetatu xamar. Oazen, ez? Epa. Hostia, a ver, baina hemen tonto nahin gabe, Harima borrezkoatu eta bosana jata benga, Ez egiliko hemen zea. Pero hori, golda baten bat goitik. Ea bat asio. Hombre, beitu! Invokazioe, Lucatiel de Mirra. Eta, oain plus auketara igual, beste bat inbokau daiket munduko jokalari bat, ez? De Mirra! Ezin dut inbokau zea bat? Hola, adiskide bat. Baltasaren oparia. Hostia, hemendik alda. Hemendik alda lagunok. Hostia, zea. Akat, beko bendios, nun hil naiz aurreko zean. Hostia, Lucatiel. Lucatiel! Akatuko, akatu berdien Lucatiel. Hostia, Lucatiel hila. Lucatiel hilda. Eta zea hau ze. Akatu nahue Lucatiel. Eta nire bai, me cagoen dio. Lucatiel heroia, ikusi ez zuen gaudan Lucatiel. A ver, hemen... Jende datoro ez. Jode, liada Lucatiel, liada. Zengot berriz inbokau ez da. Objetua.
medida radiante. Vale, eta hemen esan dit norbaitek, zerbait behar dela, ez? Pentsatzen hemen izango gala. Giltza eta historia guzti dauzket, ja. Zu defendatzeko hilda. Ui, hauze. Zer esan diazu pizteko zuziarekin lehen? Lukatiel betirako gure bihotzean. Bai, heroikoa izan da, heroikoa izan da. Beste hartaburuiekin hilda ez da bosa iritsi gaxua. Mariposan llamas objektuarekin. Hemen! Norbait, hemen? Ez da dukiko zean bat. Sutxon bat borai ez, eta. Ze piztu behar dut hau? Hau da piztu beharrekoa? Bai, hor. Vale. Objektu txue. Erabili ikusteko zer egiten duen. Piedra suave y sedosa. Dámelo suave, dámelo caliente. Bai, hori zan. A ver. Mariposan llamas. Usar, directamente, ez? Hori da. Ze ondo. Gero eraman ea zer ematen dizun bueltan. Lehen neo naiz, hortan, ekaitza. Eta mierdezila atzeko mandizkit. Uste nun horretik esatzen nula. Lehen egon du naizan. Zea, beste txori horri egon diot. Kalentito. Eta bueltan eman dit tontakeriat magiantzako eta hola zana, nik ez datera biltzen hori. Baina harria ez diozu eman, ezta? Zer eman diozu? Bai, piedra suave y sedosa. Oain beste zerbait izan dezu igual, non izan terau. Ez que depende zer ematen diozun. Ah, amigo. Bai, eman diot piedra suave y sedosa. Baina... Mirrezila atzak eman dizkit. Igual beste zerbaitekin poratu horkoet. Bueno. Odola begietan. Uf. Buah, gusanos muertos. Gusanos muertos de hambre. Bere cerebro barron. Tipo gorra kontuz, Nik argi piztu dut, Oain ilunpetan nahi ez, Zeo zertako norbaitik kaso indio. Iderina de coliflor. Vale, oain lasai, A ver, hau ez tala euseina. Tasio, hau ez tala enemigo tonto bat, Jode. Enabilondo. Hori ondo, Tasio, hori ondo. Bizitza ardiak endu duzu da, egia da. Txetauta nao. Definitiva. Ez que behan du gietorren ez bosonta, berez lehenago zan. Perdidor, pecador. La pecadora perdida. Pecadora. Palicita ematen ez, Ez que hasi nahiz, baina tamaina pixka dartu dutenen. Paliza. Vale. Hau kontrolpen dago lagunok. Zer eza izan da. Gauza da txetauta etortzea. Eta bestea makina bat izatea. Venga, funcionar. Hola, ze zarata dia horiek. Tipo normalekin arazo larriagoak dituzu bosekin baino. Ez arratuta zeo zer zeukan begian. Eta norbaitek zuarena esateak laguntzen du baita ere. Bai, asko. Eskerrik asko norbait. Bai, etzan arrotzeko indetena. Errezazan. Indeu eta aurra goaz. Beste gabe. Horrutziko deu. Arrotu gabe esan nahi dut, baina zuzeneko ez da bukatzen, Ni gaur luzeako nator. Bueno, hemen ardezagun hartu beharreko dana. Ze ez gaitzuliko. Leku eskasunta.
Rama de antaño fragante, seta de Elizabeth. Pixkat hartu zaitezke, bale, venga, pixkat. Rama de antaño fragante bat hartu dugu, eta horrekin gauzatxo datoz lagunok. Bale, hemen ez dago ez da ezer, behitu ze ondo geudan, norbaiten iluminazioa. Oso ondo. Arrotu gabe esan zuen arrutzen zen bitartean. Egi da. Hoxe indatu. 69.580 ma. Iluminazioa literalki. Bai. Argitu indu gela, eta argitu indu nire bidea. Nire bide espirituala. Mulon bato, ez da. Ez du bate peatzen hemen egotek. Arz esatagoen hemen. Bendito sea el sol, eskerrik asko. Sácame de aquí, eskerrik asko. Visiones de camino oculto, gezurra. Aquí no. Aquí ya. Gotunun gazta urrame de antaño fragante relleno de Navidad. Horacio Shenshei esan zizun tokin. Claro. Bai, burundokete. Ara noa, ontxe hortan. Txetatu ondoren. Trofeo ganado, hoguera de la pecadora. Aupa, pecador! Ai, zer ez izan dan, bueno. Eske oso txetauta iritsi naiz, osea, berez bost hau lehenago tortzeko azan. Baina, karo, benitzen entera bortzeola. Bere garaien joko hautan euken joko hau, lehenago aldizpasun honen Dark Souls 2. Noski. Eta gehiago kostautzean, igual egun aldiz gehiago. Bale, bain, bigor igoko du. Hostia, 3, Venga, bigor hogeiraino? Ez, hainbeste ez. Bigor, hemen sortzera igoko du, aguante pixkat. Eta fortza pixkat, joder. Eta 13.000 gehatzen naiz. Baina baina harima gehiago daude. Bueno. Haze aberaztasun natazio. Aguante inoiz ez aztu, noski ezetz. Egunen baten inbehar dut zuzeneko bat, build bat iten aguantena bakarrik. Osea, hasi jokua aguante bakarrik igo, eta ber noaino iriste gehan, da ze barbaridade ditugu. Egunen baten hori inbehar dut. Flaskoa, ez. Iluso... Vale, vitalidad, vigor, eta venga, a funcionar. Ez ocasión dukiten maiolako musikai eta daun musikaik onena. Nun gindoa zen. Vale, Puertas de Farro iritsi nintzen, baina pendiente utzi nun. Ruina sombría zen, utzi nun pendiente rama de antaño fragante rellena de Navidad sin harina de calabaza. Eta hori erabilizkeo, horazio mutuak esan zian zerbait interesantea, bazeola. Ikusiko dugu, Ikusiko dugu. Hori kasi pekadora ainako enemigo gazan, Mendik, ez, nondi da? Hostia, nondi da? Mendik ezin da, joan horrea, osea, hain behar dut. Bale, mendik salto, bai, mendik salto hain behar dut, ez? Bai. Hori da. Hemen maldizinu bat haulako gauza gara, Ostia, horazpin mezu batzu daude, Ojo, Cuidado con mentiroso, pobre alma. Piensa atentamente.
Mezuan txorra dauek. Ostia, eta jute banaiz jendea inbaditzea porai? Horiz, eh? Venga, rama de antaño frante rellena de Navidad. Ahí va. Hau zer da, Laguna de Otxaia. Laguna de Otxaia, Laguna de Otxaia. Etxaia. Llave de colmillo. Hostia, llave de colmillo. Eta horrekin ze irekitze zan? Ni puta idea. Ni puta idea. Wowko orko baten itxura zeukan. Giltza horrekin zonalde hontan dagoen ate bat irekitzen da. Ostia, maldizinua, me cago en Dios maldizinua. Eta maldizinuak entze pasatzea, hilitze zela? Bizitzak entzizulo pixkat. Ostia, eta nuntzan hori, ni puta idea. Ni puta idea nuntzan ate hori. Proba ezagun hemendik. Hortek izan da jun. Eta ziola, ostia. Beste maldizinu bat zartuko dela. Usteltzen zara. Usteldu itezea maldizinuakin. Ostia, eta nioen... usten un humanoan itzala, baina emateunez ez ja. Dark Souls baten maldizioak bizitza erdibitzen zaizun betirako. Ostia... etzan betirako ekaitza. Gero lortu zeiken, Desmaldizionatzea nekin on. Nekin on... Bitu, ja... Ena izilda, ja huekilloa naiz, maldizinuatik. Mierda... Mierda... Bai, liburu arraro batekin kendu altzen nuen. Baina etzen berreskuratzen hiltzerakoan. Ez egia da, bai, kistu mierda zan, Baina panten hila mantentzen da hori da. Bai, hori bai. Ostia, eta baina hor nun dagoen... Hor nun dagoen giltza behar dan histori hori... Ez guatzen la, ostia. Dios, maldizio zarra. Eta nun otezan, lagunak. Nun hostia otezan. Erronek jaitzen jimarko luke, ez? Ez tare. Marokok Portugal irabazi dio. Binga! Bat eta huts. Binga! Binga! Aupa Maroko. Ez nekin jokatzen nahi ziela arela, hostia. Etzan hemendik. Ni puta idea nondan. Gaur zortzietan Ingalaterra, Frantzia. Partida ikusgarria. Partida ikusgarria. Gure etxan ikusiko da. Oker handirik ezean. Jode, maldizio zarra. Ai. Ez dute irekian ematen, lasai, pirateria, futbolen pirateria erabiltzeko ez dauko problemek. Live TV erabiltzen handik, olako kasutan. Nik ere bai. Ke pilin. Ekaitza. Ostia. Berriz ze maldizioa, hain nahiz usteltzen. Erabat, joder. Hemen azpin izango zen.
Beste... Bai, ustatzen mentzala, ustatzen mentzala, ojo. Ojo, hau da, hau da, hau da, hau da, hau da, mucho, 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 mucho. Mucho, mucho, mucho. Txintxo gaiztoa? Aja, laguna, laguna. Rama de antaño fragante beste bat, mucho. Joder, txori bat. Jefe, arma. Kaixo. Thank you for helping me. Ala nola itzaite I un am txoriño honek. Ornifex. Ornifex. I owe you some form of thanks, but have nothing for you at the moment. Zer da, If I don't trouble you, could you visit my abode just down the way? operako abeslaria da. Soprano bat. Thank you, kind traveler. Eta itzaiteko ere se lo I flipa. can be of assistance if you would visit me at my home. Thank you. I believe that I can... Ze, eta ja? Eta ze, Thank you. I believe that I... honekin negoziatu daik ez, edo trafikatu daik, berez, ez? I believe that I can be of assistance if you would visit... Eta nun dago bere etxea? Oraingoz badaukazu eginda. Zesan nahiz horrekin? Oraingo ezin beharreko hain detela. Eta etorkizunen azalduko ala numaiten. Ez! Ostia, mierda honek usteldu iteula trajea. Hori, ados. Bikain, norbait, bikain. Ba, orduan hemen egin beharrekoa, egin dago, ostia maldizinua, me caben dios. Jode. Usteldu berdet. Bale ba, indeu, ondo, oso ondo. Dena ongi lagunok. Guazen aurrea, Farros, zen zonaldera. Ostia, Farros, hemen bai norbait, berkotela zure laguntza. Ze, Farrosen zoralden, karo, Farrosa behar dia, eta kriston Farros alperrikako pila gare. Orduan hemen, nun erabili Farros txarra eta nunez. Ba, oso importantea hori jakitea. Eta nik... ez dakit. Ostia, atzea etorri naiz. Eske bibi daude ez, bat hortik eta bestea... bestea zutondon ondotik. Leku iguala jongo ja, ez dakit. Deal, Gablan will, Gablan deal. Gablanen lurralde eritxik amateunez. Basura! Ah, puskau indet! Dios! Puskatzezunen kaja basura ateatzea. Nahi gabe, puskau dut. Gabenzotz. Gabenzotz. A ver, Tiketorria, hemen ez da bezer. Vale, ni itxura matit bibide darela, Farros bakarra dago, interesgarria dena, hobekuntza materiala ematen dizulako. Baina ez dakit zure ezpatarako materiala den edo beste bat. Epa! Zein da? Make a deal with Gavlan. Hablar. Gavlan will, Gavlan deal. Epa, Gablan! Wants soul, many soul. Grande Gablan. What you want. With Gavlan, you will, you deal. Gure garagardo edale gustokoena! Gablan handia! Saldi ez ezkegon mirrezile batzuk. Hola, sobran dauden errepe dauden ezpatak eta
Hiru katana uzket alperrik. Lau. Katana bat alperrik dala esateare gorra da, baina... Osea, garrote de dragon olako flipada bat probatzea ze? Diente de dragon, 50 behar da indarra, joder. Onde vas? Baina, hola, arma erraldoiek probatzea nahiko nuke, Nahiko nuke. Hau aserrarazten baduzu, gero berriz bueltatzean berriz da zure laguna ez delako oroitzen. Benetan? Mozkortu itelako? Ze ona. Detallazo. Ez dut frogatu ez naizelako pertsona gaiztoa. Nik ez dut probatu, ze... Hain jatorra da gaulan. Eske honena da gaulan, Jatorrena. Tira, bana izan jazain guzti. Saltzeko zoze interesantea gaulan? Anillo de gigantes. Ez zen nahi. Gaulantxo, ez zen nahi. Nahiko nioke zerbait erosi, baina... Go home. Go home. Zer da ona gure gaulantzarra. Goazen baurrea. Vale, gogoratu dezagun beste bideo bat utzeula. Intenta usar un señuelo y luego correr. Gogoratu dezagun beste bideo bat utzeula esploratzeke, Epa, gaulanen lehenguzuk. Joe, gaulanen iguala zan. A ber, nahi pena bat, itela akatzek. Bide batez. Gogora dezagun bide bat, utzi dugula. Epa. Jack! Fragmento grande de titanita. Gozo. Hostia, hartu inbere telefona, barkauko jazu,
Lagunok, luzatu inda, Luzatu inda, behan rollatu itea eta nire bai, eta ikusi ez, 6 minutu erdi jundia, tonto esateko, bihar amarteretan gatu gala. Ai. Goazen ba aurrea. Hauze? Hauze kristoa. Ezin da laikoz. Ostia, txarko desangran ez dut inoiziten, baina ikusi horko dugu, ez? Nola hildan hemen artaburu bat. Ostia, zen badia, hogei? Ere jotza. Txarko desangrana pixkat tontoa, ez? Bueno, momentu batzutan balio, bai, da. Ostia, plus auketela, que no me lo creo. Gablan. Ero jaiz. Una Spencer dago. Ez ere eza, ez? Zulo beltza. Hemen zagartzeu. Intenta agujero y luego lengua. Bai, oixe. Tonto behalakon? Tonto behalakon, no? Breve respiro, bai, ikuste zagun pixkat, zea. Paisajea, kuriosoa, Farroseko leku hau. Oso kurioso are. Eta ez dakit bosik badaun zonalde honetan, nik rekordauko etetzeola bosik. No te rindas, gordi! Eskerrik asko! Ze hona mezuei. Tonto, 10.000 harima, poltsikon. Dagoeneko. Tú, no iritsi gehan, lasai. Visiones de bestia, en resumen, como un sueño. Oh. Puntu dengo du, mezu hori politxa zan. Venga. Jack. Ensenada, piedra brillante, teldora. O sea, itzindet ja, bi aldiz telefonotik, beste llamada bat ez dut erantzun oraindik, eta beste bat izango et seguru asko, ze zentralita naiz, nire musika taldean da danak nahi ditzea. Tipiko taldeko tontoa, dana eta zenkargatzeana. Ba, danok adost. Osea, esan gabeko zeba dago, arau bat, ba, dana beak organizatzeula. Baina deitzen dizute, bai egi da. Batzutan ez, kontzertutan bai, ensaiotan ez, ensaiotan nahi deitu dara izateet. Baina, boom! Barkakuxo. Hemen da barkakuxo. Espaldiko, zamuz. Nik ez daukat internetik telefonoan eta ez didate deitzen. Raida! Hombre, raida! Ikusentzuleok ongiet horri Ride bitartez etorri zadeten ikusentzule maiteok Arkakuxoren eskutik, ongiet horri. Ba, hostia, kaitza, ez daukezu internetik telefonon, Tremendo makina, Tremendo makina, Gaina informatikoa programadorea eta internetik ez telefonon. Oso ondo. Oso harro nao, nire gala hona izan dela gutxi arte, baina azkenen, ba, gizartek bultzatu nao, mierda hortan sartzea. Sapeña internet nahiko konsumitzen dut ordenagailuan. Ege da. Ez du gehiagorik nahi. Arrotu indiala pixkat hauek, Eta nik kikildu. Jode, korrika pixkat, azio. Eta enaiz informatikaria. Ole. Ni banaoa biharko bideoa. Eta horrela inborko nuke besteok baina editatzera. Biharko bideoa editatzera altzoa Zarkakuxo ondo pasa, zure edizio lanetan. Zintzo eta jator editatu. Hoxe.
Ze bideo zu biharkoa? Narkakuxo. Irketa utziko dut, baina muteuta. Earki, hola ikusle bat gehiago izango zu. Eskarrik asko, Narkakuxo. Eskarrik asko. Ba, Durangoko azoka. Ze... Durangoko azokan grabatzen nahitu zea, bloga. Durangoko azokan grabatzen nahitu zea, edo... Hostia, zerriak. Starring maketo irratia. Hostia, hilberetela, esket txata ibeira, no? Eta ez jokue. Antzeko zeo zer. Hostia, Gaina arkeroa da, hostia, gozen sendatzeak horreka. Bueno. Ai. Norbait, maybe. Hori jakiteko, biharko bideoa ikusi. Arkakuxo, bihar Tasio Zupe grabatu beharko duzu. Saiatuko naizea eguerdirako publikatu dezakedan. Arkakuxo, hori ekaitzak esateizu bihar kontzertu, daukotatelako nik ordu iteretan. Durangon. Bai, hoxe, Arkakuxo. Etxen ja, zemuz dijoa, ilargi. Bai, Arkakuxo, zea. Baina ni Iruñan egongo naizta. Nola ba. Bueno, streaming bidez ikusi daikezue. Ilargi kuki. Zertzabiltz, Ilargi, zertzabiltz. Jatxe iritsita. Ondo jonda pasegoa. Txagurregaz. Baina bihar bideoa, edo bihar premier oharra. Zegero sartzen naiz ikusteko asmoz eta potxo. A ber, hostia, loko hori. Jakatu bernago edanan artean, A ber, jaja, errepikaut, Tasio Zudupek, kuki, ilargi. Zer ulertu. Ez dut zer ulertu. Norbait nola doa? Nola? Norbait, nola? Barkakuxo, presixi. Txakurrekin kalen izozten ibilinaz. Tasio, nitzulita potxo? Ilargi ahi gaixua. Ongi itazu. Bapatean urduri jarri da. Bai. Narruixoso, jarri naiz. A ber, hostia. Ilargi, potxoa zure gorean. Aurrekotan igotzeko programatu dituzula bideoak, eta bideoa agertzen zait YouTube, baina ezin ikusi. Joder. Vale, hortik bidea dago. Baina ezin dut aztu. Utzietela zonalde bat, esploratu be. Ala. Baina honetan estrenaldi gabe ingoet. Baina hori delako rollo estrenaldia. Norbait, ez zut YouTubeko kodigo ezautzen onartu. Jode. Me cago en Dios. Me cago en Dios. Jarrixe! Hori mierdi edar, Kakuxo. Ziria sartzen didazu hori egiten duzunean. Egarra matezue, danan arten. Jode. Jesus, pagaik ez dugu kontan, ez ba. Latoso bilaban, txarrize.
Tasiok ikilduen nire teknika erabiltzen. Norbait, hori da, nik zuzenean zuri estrenaldia egiteko. Baina ez duzunez nahi. Nik ezin dizuet jarraitu oso ondo. Ze... hemen sok bauta no. Tasiok ikilduen teknika erabiltzen, lotxari gabe. Hemen etxei bueltaka. Jode, latoso haintzatikoa. Hostia, hemen ze jendeak hauta errein du, Animalik, haze animalik. Arkako hurrengoan zuzenan igotzen, baduzu ni pozik. Hostia, Arkero horiek atu emerko dago, ez ja? Beharra ematen nahi data. Ai ama. Ez que jende pila dago hemen. Erringoetena da, dena zonaldea. Hostia, horrean nola sartzea? Arkero sistrin batekiak hau zatxula. Hemen jaztea sistrinak, Hemen jadanak matoi batzu dira. Hostia, eta hori ze? Hor zuzea dago. Gofre dago. Eman berriz. Que va. Horriko eskorba da, hau ezin da. Hau ezin da olatu ala peskau. Igual. Muro ilusorio, Claramente, ¿no? Kroketa egiten igual. Que va, kroketa egiten hemen ezin da ezer pasau. Igual, bombita batekin. Ez. Igual, pareten baten bombita. Ez ba. Enfokatau kamerarekin horra barrura. Goitik saltu ainta? Zulo batetik iristen da. Venga. Hostia, etxabetan mendik zala. Eta baduzu idazten baduzu urrengoan zuk, ni ere content. Eta baduzu berdin, baduzu idazten baduzu urrengoan zuk, ni ere content. ¡Hala! Hostia, nahi gabe egin dut hau, Osa, ez dut pentseo gabe jo naiz, Benetan, Eta mendik izangoa, noski. Hurra por camino oculto. El caminito oculto. Venga. Zonalde sekretua?
Ojo hor dilda naula, Venga. Venga, erratazio trolazo, ze trolazo diren eta ze kabroiak. Onatazio. Wow. Osta. Ahora. Grebas de la oscuridad. Bastón de sabiduría. A ver, greba yo pro tengo itu. A ver, zemos betzaian. Ai, mandoa. Grebas de la oscuridad. Doketena oino txarragoa da, baina, bueno, hemen, elegante jutea kontua. Ez zait gustau. Elegante ere ez. Itxusi dira, ez? Nahi gotau. Ez da notatzen. Esaten nola ateakoa, claro, alturilla dago ateatzeko. Bai, jazta, indegu. Venga, goazen ospatzea indegula. A ber, hortik segi daike, baina... Venga, segin gotu. Eskezea bat utziet, leku bat utziet, esploro gabe. Hemen ze. Trampa, por cierto, por encima. Hostia. Bolardos. Zonalde berria da, ojo. HDnik ez duzu hartu? Ez. Igual lehenengo utzitako leku esplorau. Bara, ez da HDN hartuko, bestela enemigo danak berriz ateako ya. Blot. Hildea danak behi bakarrik. Oh, no. Qué guapo, Volardo hori. Oh, objektu dago, bai. Hostia, ridikulo haindetan hori, Kontutu za amazazpilari migintzoa zela lasai. Eske amazazpilari manetzako jazti asko. Sombrero de campesino. Hori probatu behar du. A ver. Epa! Kaixo lagunok. Yey! Tasio beratxak ilargiri. Campesino sexy bai, bain. Benetako kaskoa jantzeko dauz. Benetako kasko bat, hau, manikian movida hau. Bai, nila zain abiltz. A ber, gertu dauketzut ondo, haindik. Eta ja, 21.000 berko ditut, Zea... Hobetzeko personajea. Oin behituko etzen bat behar dian. Bai, 20.000 kasi. Visiones de tristeza. Bueno.
Bai, a ber, mina bada lanen nahi dira. Duko gauza laien arezta, baina, bueno, behitu ez zuritasun, Tristea, bai, politia ere, bai. Nekatzen nahi naiz, hainbeste hitzeitekin, Ole, fragmento grande, Titanita, grande. Jefecito. ¿Qué va? Hemen ez da jefe bateko. A ver. Hostia, a ver, que jotzeu hauek behin erremito haiekin, Tristezia ere ederra izan dateke. Titanita asko. Blot. Ze aurkituko dugu azpikalde hontan. Ostia, armak. Liadon, Hemen pozoina dago, Zulo hontan kriston pozoina dago. Ez zerronik ez. Ostia, behitu nere fletxak nola dihoa zen, 29. Oain, 28. Torri. Besteik? Bai, hor. Ordoa, jokin altuna eta 22,7. Buah, haze teknika bikaina. Bai, etorrarazi eta zast. Besteik? Esqueleto delante y luego sin fijar objetivo. Hostia, sin fijar objetivo, hori jefecito bat izango, Jefecito. Intenta antortxa. Piztu en behar dau. Zer, piztuko eta hau. Intenta antortxa gartzezun. Venga, ba. Zozartako dauzket mariposa llamas. Bai, jarri hori da, hoxen behar nun. Ze, usatu iteia zuakin... Zeak. Armi hormak usatu iteia zuakin, no ez? Ez dian, noizten? Oh! Zer da hori? Hola. Hola, da telefonoa joka justu momentu hontan. Mekabenzotz. Ostia, paskalda hartu inberdiot, segundo bat, Zeak, segundo bat, armi armak. Ostia, ja bukau da deia. Ez da toz, ez? Batoz, mekaben dios. Ostia, pila badia, Usatu iteia zeak. Zuak.
vale, vale. Intenta comando a distancia y luego intenta usar un señuelo. Vale, vale, vale. Perno pesado. Ballestantzako. Geziak. Jack. Hombre, hombre, jefecito. Jefecito bat izango azun ustez? Beti da soinu guapo atatzen, Ba, nik deitu errauket lagunok. Jo, eske esate izuet, Gaur okupotan nabil. Berkako jazu, segundo baten. Sasi jefe, dio norbaitek. Bueno, orduan sartu gona izan loko, Ari mata guzti. Laso izu dela eta deitu. Bai, hori bat. Erantzungailua. Ilargi, deituzu jefeen aurka dagoenean. De hecho, buelta moio telefonoi. Ze bestela ikusitet eta... Zer du da, ez da inberandure, Biharko... Jarri altaboza da, saluda dezala txata. Ez que pixka ditxuzi da hartzea eta esatea zuzenen daula bakizu. Nahiago dut ezkutun eraman hori. Venga, ba, saia hongo naiz. Alo loko. Zaukete zer galtzeko. Seirek eta berrogei, eskarrik asko, jargi. Ordu bare esate jazu. Hombre, mitiko, mitiko, mitiko! Hostia, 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 hostia. Ja, erdildan nauta, ja. Ah, bai, hemen no fijar, no fijar. Esan dit, abixo dia, ja. Vale, vale, hemen korrika ibiltzea da kontua. Venga, venga, gozo, gozo. Venga, venga, gozo, gozo. Congregación. ¿Qué pasa, congregación? Vale, vale, vale. Congregación. Hace gaixo festa, hace santu, ba. Qué guapo, jefe hau, Qué guapo. Oso guapo hau, nahi asko gustatzen. A ver, gixaixo bakatuko dugu horrena. Ai. La peña... Kongregazio dana akatzia asunto horrena. Ah. Venga, vueltecita de sendao. Kontu zibili. Ai, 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 ai. Ah! Ai, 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 ai. Vale, oain lokito bakauko dugu. Saioko gabentzat. Hostia, hauek ze? Noiztik azaldi hauek? Ikusi gaben, uzken oain arte? A ver, kontu ze? Espada bastarda en peligro, no me jodas. No me jodas, lokito llega katzatik. No me jodas, espata buskatzea guain, Hori bai ez, Vale, ya hau bakarrik gatzea. El loco de la colina.
Noiztik? Ja, noiztik galdetu dute, hori... Nervixoan hitz bat izan da. Eska, espaldin etzu, zutondo, neskantxau. Bombekin hil! Nola bombekin? Venga... Venga... Espada bastarda, más bastarda que nunca. Ezpata salbatzeko... Ah, horretik zan... Ekaitza... Ondo, ondo... Ondo lagunok, ondo... Txan, ikusi ezagun Eliza du pixkat. Eliza bezala pixkat kutrea, ez? Ermitia bezala hola ez dauke... Goi esperen, Argitarra izan bizet. Intenta mujer, pero agujero. Oain aldau ezpata zutondora arte. Aholku txarra zen apropos. Hombre, zutondoa bertan egotea, ez? Gerko ondoa pentsatzet bosa eta gero. Ui, hemendik etorri nahi zo bestaldetik. Pero agujero instaleraz bat hole. Epa, zutondoa. Vale, deskantxo eta komunean joa. Eta segin behar dut, gaurko saioa ez da makala. Igual, paskala dituko jo, eta ze kontatzen.
Epa. Interrupzio asko, gaurko zuzenekon, baina kalitatezko borrokak, eta aurrera goaz. Umblar de la paquilla. Umblar de la paquilla. Umbral de la capilla, hostia. Ensenada Piedra Brillante Cheldora. Hau da, zonalde horrian izena. Eta umblar de la paquilla, hemen dago. Vale, Maiulara goaz, noski. Gure txetamientuakin jarraitu behar deu. Eta, hostia, orduakin alore bilo behar deu, ze... Gero partida... User dutzen. Gora la paquilla. El umblar de la paquilla. Bueno, horretzagun... Harima guztik inventariotik. Pila gauzkat. Enaiz gehau izenakin, boss horren izena nola zan? Enaiz gehau izenakin, la hostia. Bantxe horazio mutu bai esataren izan ze boss paso deten, da deskribatu dut, olertu du, baina izena ez nekin. Eta la congregación, Congregación ez dakiz zer. Arma beraz konpondu baia ez, bai. Apaizo, ez da. 40.000 harima. Eta venga. Nibela igotzeko, behartzean 19.000, 40.000, pero, vale, a ver, etxen zegoko dugu. Bigor pixkat. Mago, ez dakize, ibekaitzak. Mago de la congregación de la paquilla. Fuerza. Igo aguante, vale. Aguantia. Ba, oin danak bate igotzi dut, igotze dit, nivel igualan igotzen nijoa fuerza, aguante eta vitalidad hasieratik, eta bain bigor igotzen naiz baita. Espero dut, onartuko ez duela, nire jarrera berria. Frasko txoat, ez... vale, ba, jazta. Oh! Hola, usteltze, ala honok. Hola, usteltze. Congregaciones paki. Azkar egin dizu kasu, Ilargi. Merezia. Congregaciones paki. Bosan izena zen, Congregaciones paki. Heraldo, la hostia, me la has jugado. Eraldaketa da. Hemen nivela igotzea darosuz bian da eraldaketa. Ze heraldok igotze izu. Hori guztu zaizu, Eraldaketa. Jode, puertas de farro zena, ez hor utzi dugula. Bide gaxua, ikusi gabe. Ta segi indet, ja ez dakit noizten neon ez duz gabe, baina nola 20.000 zera dauzketen. Gema dauzketen. Gema, ba, berentzait. Caben sos. Apunte gai altzea hartzen, ez gaur ez. Baina gumen utziatz bide hau. Hau zan, ez, bai. Bai, menen gabe nago, objetu pila gara. Me caben zotz, Envenen hau inabuela, la hostia. Jode, hau pazientzia. Gotu rama de antaño fragante, Horaziok esandako lekuan erabiltzea. Ilargi, hori ja indet. Hori hasieran indet, Ilargi, zukan ponengo zinan. Hostia, bizitza doa bera topera. Bai. Indete, Ilargi, indete, zeana.
Rama de Antaño Fraganten movida hori indet, eta txori batekin egon geha, hola hitzaitezen txori batekin, NPC bat, eta ze gehiago, bueno, etorkizunen azalduko gara, eta objektu honak saltzeitula, eta holako historiak. Hostia. Jode, zakurra morratua. Ona, ze zuzeneko fundamentuzkoa izan ikan. Hoxe, bai. Hori pixkat enteratzeko indot, Lo que se dirá por aludido. Makala, bintzat. Bueno. Galanta, baina. Makala. Bai, gaurko zuzenekoa fundamentuzkoa, Bibos pasoitu lehenengon. Ondo, nabil. Hasieran pixkat enpanautan egon, baina espabilatu naiz, da... Guztua nabil, oso guztua. Hostia, farro zauz, erabiliko dugu edo ez? Norbait, ez dakit hemen daun norbait. Farro zauz, Zertzen, mamut gizona? Ez dakit farro hori erabilio ez. Ustez ez detela bakar bat ez norbaitek ezetz dio. Nik la duda ez dut erabiliko, Hemen gehiago are, bueno, norbaitek esan arte hori bai, nik ezezko bezala hartuko dut. Hierba de ámbar. Bale, hortik bidea zeon, baina nahi dut inguru guztia ikusi, a ber ze ambiente dago. Hala, hau zer da? Hemendik etorri nahi zo ez? Ez ba? Bidetxu, Joder. Atxa Girm. Zea, aizkoratxua. Karo, hortako zen. Bidea zen goiko objektu horta iristeko. Dana oso ondo. Eta jator. Eta listo, eman dut buelta osoa. Beste historiak ez dago ez. Indau buelta osoa. Eta orduan beraz bidea. Hondek zan bidea. Hau... Igual lehenengo gaizki lortuko zu baina. Gaur ni bero, no? Intoxikatu nagoe hauek. Benen hau. Har pasatzea egun, hemenen amientua. Har pasatzea zaigun. Bai, bakit belar bat hartu behar dela, baina azke hartzeten bitartan hilingo naiz. Venenu. Esaten nintzena, gaur ni oso bero nao. Ez gaizki lortu. Nik egun batzutan jata oztuta haute naiz, da eskuketa oztuta, eta ez dakizeta bakize. Eta jende esatik, holako hotzik ez dago. Gaur kontrako hartu da, danak aide esaten. Utzi presteuta belarra zonalde honetarako. Arrazoi. Hor behan farro zona dago. Noiz ez zaude bero? Ez, bero nago, jendek esate ditut zaiteula eta nik ez dago etotzik gaur. Gaur goizetik, honaiz kanpon kafe hartzen, terrazan zigarro erretzen daula, eta zaldako ez egotzik, ez nago zaiteut ez. Ni gaur ez. Ke pasa? Musgo venenoso hau da, ez? Farros ona behean diozu. Hau alda farros ona, norbait? Hau alda farros ona? Vampiroa delako.
Ez dakit zein ordea. Ez uste dut. Hau ez. Gaur ostion hotza egiteu, netzat momentu zegunik hotzena. Nahizu esatea zamagarra dauden etxen, ze markau iteitor. Amasei gradu daude etxen, jo, ba, etxe honetan, hotza hondi goiteu, askotan, oin amaseien dago. Eta ez dago, jarrita kalefazioa, En fin. En fin. A jugártela. Bai, a jugármela. Tasion baniakoa da. Tasion baniako zea naiz, vampiroa. Hostia, amasei nahiko hotz. Ni amazazitibera ez dut ondo aguantatzen etxean. Guk gorputza dituta daukago hemen. Hemen hotza egitegu lehazpin da. Emaiok, ea. Esan dit... Horaziok lehen, a ber, kalefazioa jarriko genuen, no ze... Hemen. Ez notela jo, ez gero erruan irea. Txarra. Bueno, liberatu indau tipo hau. Segidan akatzeko izan dela, bai. Baina, bueno, entzat libre, Vale, kagadilla. Ez da erbasurea izango, jarge, nik erabiltzeko asmoa dauken. Hori piso estudiantes da. Epa, espíritu, bueno. Estás siendo conjurado como espíritu gris. Horrek zesan nahi du. Hola! Inbaditza guazela! Honek puteatuko zaitu. Al mundo de Ant-Man. Hola, loco. Baina gauza da, aurkaria edo laguna? Ant-Man aurkaria da. Mendan abia aurkarik. Hostia, Ant-Man loco. Ba, loco el Ant-Man, Baina inbaditzen jo, baina nik inbadituet, beha, oze hortau da. Eske internet auket, hostia, eske plus auket. Laguna inoiz ez. Batzutan laguntzeko ere baude, invazio. Ant-Man, alde hortik. Beak bai, ez duza mierda, beak ez. Hostia, nola gabiltzan, ala defensiba, Tore honea, Ant-Man. Baina pertsona bada, oze? Ozer da? Munduko jokalari bada, edo ez da? Mierda. Bai, pertsona da, bai. Ta ze, beha izatik ez atakatzen hauek, lokito hauek. Hau nerean atorro gain. No ajunda loko hori. Torriai, Ant-Man, torriai, emango itearra. Ez daukela, estabilidadeik. Bokaturna! Bueno, bila la bizi, Kakazarra! Hostia! Baina susko atakeak ditu. Ant-Man ez da lorean agertzen den pertsonaia. A ber, baina, inbaditzeunen nik uste nuen beha sartuko zela nere mundura. Osa, ni eraman nau bere mundura. Eta zetik behitzien atakatzen animali horiek. Kaben zotz. Hortxe onda, Duina izan da borroka. Baina, bueno, muntxe grau da. Holaren aizil. Galdu indut, baina nere munduan berdin segitzet. Eta, bueno, sonalde hau bitxia da inbazioekin. Ba, interesante izan da. Oin nik beste norbait inbaditzea guapo, gongo zen.
galdu zen irabazi zer ematen dizute? Ideik ez. Pentsatzen irabazizkio, zea ez? Arimak edo. Baina, bueno, honi asko gustatu zait borroka hori itea. Hortxe ukiete, kabroia hortxe ukiete. Ez zuen asko falta. Gero, atzea junda eta ez duza rekuperatzezun, eta ni pixka baldarnen bilen uretan, eta orduan ezin hona harrapa. Baina, desestabilizatzen unean, ja! Eske gaiztuak inbaitea horrek erautz zitu garapena. Aprobetxatu indu zu atakatzeko zantarrak. Hortxe onda. Asko gustatu zaite, olako gehiago nahi dut. Olako gehiago nahi dut. De hecho, igual nik hasi horret jendein baditzen, da hori prepatzen hola, berdian objetuk eta erreza izango Hemen galtzean ez duzu ezer galtzen zonalde, beste jokalariak puteatzeko pentsatu dago. Que guapo. Eta, bakizu norbaitola azkar baten nik nola indaiketen hori beste bati? Xurpe onlinera engantxatzen. Ez que gaina gratis, ez dut ordaindu. Bala, behar luke beti, baina. Intenta llave y luego por debajo. Hemen ze, farro zen bat bai? Intenta atrapar dentro. Zeinotea farros ona. Cuidado con interruptor. Saldu zen itun orbe de ojo birojo edo dena delako horiekin. Saldu initun, me cago en la hostia. Jode, zeinek esango zian nahi, bapaten online guko nola. Ez que hori nolatan gertau da. Hemen farros batek hau irikitzeu, claramente. Edo hau, hostia, edo hau. Bakizu ezein dan zein? Ara. Batek irikiteu, eta bestek ez. Nola ikustezu asunto hau? Me la juego? Ez dakit. Zer utzan? Ez duela merezi susmatzen dut. Gauz. Edo bakoitzak irekitzeu bat eta bat utxado. Ja, claro. Hori da, bai. Fijo la ala, bai. Piedra de cierre de farros, venga. Gran más soldado anónimo. Zengo, farrosak bazpare gorde. No iristea hemendik. Eta ze, orbe de ojo rojo oitako iketze duratzen ja. Bat oinago joztia lortzen. Jo, eske inbazioan asunto asko guztu zaita. Eroste hongo aberriz ez. Orbe de ojo rojo. Orbe de ojito rojito. Orbe del ojo rojo roto. Binga. Hemen farros gehienak lehengoa bezalako etxaiak askatzeko dira. Eta inbazioetan laguntzen dizute. No jodas. Rodas. Baina zuri ez. Nola ez ez. Nik orbe ojo rojo bat hartuta set joan, Norbait. Ez erabili orduan. Covenant zehatz batetan egon behar zara. Zer da, juramentua? Ez dakit nola den gaztelaniaz. Juramento. Juramentua. Hori, juramentu. Hori bala, hostia, hemen beste bideo badago. Joder.
Zutondo bat, binga. Eta horre jefecito bat. Fin del suplicio, zutondon izena. Karo, joramentu funtzionatzen dizute, online zaude. Karo, onja historie beste bada. A ver, ojo, Hemen ze, eritotza? Venga, va. Hola, hola, hola. Jefe bat dago ez da? Hombre, hau da jefe bat, de hor dago, ez? Ojo, del orbe rojo. Ze. ¿Qué pasa aquí? Intenta magia. Jefe bat ez da esnatu bendik, ez? Cuidado con tóxico, gas venenoso... Vale, igual, txakurrak akatuko ditut aurrena. Jefea esnatu bitarten. Claro. Hay que ser vivo. Uf, tóxico, segi aurrea ba. Ez, txon. Hostia. Uf, ya, venenauta nago. Bueno. Vaya paliza. Sea que era una... Hola, enun ezautzen jefe hau. Enun ezautzen, izan egon. Lehenengo dispasau nonen. Bueno. Interesante jarria kontu ba. Hau ez duzu lehenengo anil, hau ez. Naiz eta bero egon. Txoko zombi erraldoia. Hostia. Uf, vaya hostias. Venga, Tasio. Uf, hostias, como panes, Va, lasai. Uf. Joder, hemen hau ginaue. Kabela hostia, Aurrena txiki kakatu erra dago, ez? Jokoko bost txarrena. Uf, benetan gozu horra emateu. Nik uste txiki kakatu ezkeo. Ojo. Txiki kakatu ezkeo, ojo. Hoiz esatizuet. Baina asuntoa, eske txikik enbenen atzaitu ez haundik. Behin txikik igual gehiago ateatzeiala, espero ez. Igual bombita batzuk txikintzako. Orbe delo, ojo del orbe rojo birojo. Bai, txikik akatzen zaiau. Venga, ba, hariman ondare hemen. Hemen beste zea bat. Beste laino bat. Venga, ba. Venga, ba, lokito hauek akatu baitut bombakin. Hostia, no hayáis bomba botatzen tasio, me cabe en Dios. Joder, hostia. ¡Es bomba! ¡Es! Joder, es tusa, es bomba. Me cabe en Dios. Ya intoxicado naiz, eta sarreture bai. Joder. Así da ni bezala, jajaja. Cabe en Dios, Joder, es que... Jargi dana pegatzen da. Bueno, 36 bomba dauzket, hori dauketona. Purtziletan, eta bombak xeutzen ez du zaberrian. Purtziltzen,
Eta bombak xepuzen zagarria. Bai, dios, gaizkatea zaituri. Jugadori gaizkatea zaitu nartzet, baina idea txarra. Ostia, noa iaiz botatzen. Ez que okerreko alde botatzeitela, ikusten dezue. Hori nola, me caben dios, Jode. Ah, bomba, bomba, bomba. Jata. Behat saltxitxak ez dute bombekin asmatzen. Dios. Ha. Ez da idea txarra, bomba nik uste, Ai, la hostia. Ez que, dana batea. Dana batea, txakur txiki handi eta danak, hostia. Hostia, inbazioan bat. Osa, inbazioan bat. Inbokazioan bat. Bai, hori merdet. Inbokauta beste historia dizangoa. Animotazio, ojo inbokauta, Ojo inbokauta. Gaina bizitzare erdira gaino jetxetan euken. Ojo inbokauta. Nik uste behin txakorra gakauta... Ojo. Del orbe rojo. Hemen ez do, markaik. Hostia, igual ezin da. Pena. Pena, inbokazioa. Inbokazioa nun, hemen behar luke ez. Behin txikia gauta zailena egina. Venga, ba. Eta inbokatza bat munduko norbait? Hori posible da? Ilargi, inbokau. Invade otros mundos. Destiérralos o volverás a tu mundo. Restablece el enlace con otros mundos. El enemigo reacciona a invasores de otros mundos. Bai, jarri dezakezu seinalea zuena etortzeko. Eta nola itea? Alderantziz. Seinalea zuk besteak laguntzeko da. Ostia ba, orduan. Karo, ilargik ezin du etorri ze zonalde honta ez da iritsi. Baina ilargi, urrena, zu zauden bos baten, sartzen naiz ni, oza, ni juten naiz leku hortan jartzet seinale bat, eta inbokatu nazazu, eta laguntzaizut bosakin, joder. To guapo, leike, plan hori. Ez dut esaten en plan, ni makina naiz da lagunduko izut, simplemente kompartitzeatik. Venga, va. Bombita. Ya intoxicauta, me cabe en Dios. Me cabe en Dios. Kriston plana, plan de pareja. Ez, amu gisa erabiliko nizun. Cenita romántica. Me invocas en el Dark Souls. Ai. Ostia, ni ja laizte gauko naiz bombita gabe. Ez goita gara dauzketan nik. Baina ez zaitei funtzionatzen bombita plana, Kontura uzate ez da. Zai bate funtzionatzen bombita plana. Ez que, a ber, beste latosoa ez da gehatzen. Atzetik hor dabil. Ostia, eta harima galdu ditut. Igual da. Konturatu gara. Que no funciona la bombita. Ze gitarra usakau denak.
Hostia, Noa, Noa, Tasio, Noa bomba, hostia hori. Es que me cabe en Dios. Es que me cabe en Dios ya, Envenenauta hil naiz, hostia. Ez da Michael Jordan zure personaia gero. Zendau ziz, bai, garai erran esan diazu. Cabe en Dios. Ez que okerreko alde botatzeitu. Hostia. Errolazio mutua sartzean da berbeak pasauzun, jefezito. Txakurro dira okerrenak. Eske. Venga, akau pare bat bintzat. Venga, bombita. Noa! Noa, Michael Jordan! Ojo. Ojo danak akau ditutela. Ojo, Hostia, a ver, Tasio. Vale. Así que fundamento iten. Venga. Venga. Oin lasai, bai. Ah, hostiako, baina eskutua jarriet, sortez. Venga. Venga. Impurtin joten saiatu, bai. Venga. Oso, Tasio. Bai. Kontu zuen. Vale, eskutuakin, oso. Ah, ziote man, mierda. Vale, ondo aire guain. Venga, a bailar. Kontuz, flipatzen ari dela. Venga. Venga. Ona. Mucho. Tasio. Ekaitza. Earra, Benito txua pikutara. Hainbadir. Zailena txikik zin. Bai, bombitana ondo pentsauta zeo, baina, karo, bombitak inimertzan pin-paun, eta azkenen, lortuet, askar ebilen izalako, bizko ebili hartzala azkenen ulertuet, eta eta venga, eta gero ja sendau, eta gero ja, eske ja 8 da gero etzan zaila, txikik eta gero etzan zaila. Ondo, eta etzan fijatu behar, hori mezu baten abixau dira. Hostia, aztuintzait galdetzea horazio zeatik dauketen plusa. Hori urruna esan goizuet. Bombak behartzan tokira botatzea zantrukoa. Hoxe zan. 14.000, ez dit ematen nivela igotzeko, ere? 5 tonto honek, 20.000 baitut. Zema zea dauzkegu, a ber. Objetutan, harimak. Alma de caballero orgulloso. Alma, autoridad real de ratas. Hori izan. A ver. Vale. Ondo
aurki. Bale, hauek dut erabiliko, ze 20.000 justo dauketela ustet. 20.500, oi, guai, justo, ondo. Guazen maiula. Hostia, gaurze zuzeneko. Incredible. Zer du deu? Zazpiterdik. Laizter bukatu behar du. Eraldatu, hori da. Eraldaketa. Zazpik eta goita gozt. Eskarrik asko, jargi. Eskarrik asko. Bearer of the seek the king, lest this Fuertza pixkat igoko dugu. Edo, bigorro gaien daukegu ja. Venga, indar pixkat. Eraldatu ostean ez erori abildegian behera, mesedez. Ostia, hortxe nago, eroitzeko mon nago. Eskoen borobila emate baiot kendu itea. Eski igual bi aldiz eman diot lehen. Nunnen bilen. Ensenada de Fieros, umbral de la capilla, ez, hau ez da. Puertas de Farros, fin del suplicio, hori da, eta, bueno, Farroseko zonaldea ja amaitzear esan nuke. Alare, invasio koskorren bat hori nahi dut. Zer da, orbe del ojo rojo hori erabilita fuera? Eta ja invaditu itezu baten bat, nola gauza? Ez que egin nahi dut, Bai, horrela. Ba, zei, invadi ezagun baten bat, ez? Invaditu ezagun baten bat. Venga, a ver, ez pasatzen. Jode, leer mensaje, hostia hori. Ez dituzten. A ver. Igual, naun leku batek da. Ustu zonalde zehatz batzutan usteu... Tamen ez. Hemen ez dituzten. Forma humana naun hartzea, kauen dios. Eske bainez nago, ontsi hartu dut efigie bat. Me caben la hostia. Bueno, zonaldea garbitukoet. Ara... Epa. Nik baditu nagoe, bien. Hortako ez behar, Zea, humano eoteik. Venga, hori nahi dati gualtzait. Nik baditu beste ni. Venga. Honek ere balio du. Venga. Ant-Man, lehenoko iguala! Rebantxa, Ant-Man. Hor dago, hostia. Intoxicado, magia, venga ya. Estus, orbe no. Estus. Lo otros. Bueno. Puto loco, tipoa. Puto loco. Un niño rata izango zen hoi. Jo, haze paliza banditan. Ja, juntza gogoa inbaditzako. Eske gaizto guzekin ordantzan ezinezkoa. Jo, eske koldar bateko ezela inbaditzeu Ant-Man horrek. Paziente, ja, Hemen alneon. Bai, hemen. Zain zu zonalde puteatzeko zela. Bale, gero jongo gara zonalde jator batea, eta jendeen badituko dugu, ondo. Cuerpo a cuerpo. A ver, zea magia, venenua, osea, ze... Ant-Man koldar hori.
Hala, hemen gabelanen lagunak zeuta dara, harri bihurtuta. Eta bale, eta nik uste ya listo, Hemos sido invocado. Jo, emateu bi pertsona daudela bertan eskudo zarrakin. Ba, nik uste listo, Zonalde hoia bukatutzat emango nuke, Nik uste jundaik eta laurrengora. Lasai asko. Piskat itxungo nuke, berriz inbokatzen hau loko horrek, baina... Eske hola ez da lima ez da zeinik. Horreko partidan bintzat... Baltze gile, baina zein magia botatzen. Zea, eske, onde vas flipau. Busaren bigarren lanbroan atzen ez da izter dagoen. Ostia, egie da! Hoi ez da birau. Ostia, bai nundik zan, me caben dios. A ver, nundik zan bain. Eske biska galdu inaiz, orientazioa galdu bat lekuntan. Nortu berrauket. Berriro atzera orain, aiz, egia norbait. Nundik zan, ez? Hori zera da, inbokatzen zaituen jute zen hasierako leku hori. Bai, ni normalen hasieran aurrena ezkerreta juten naiz beti. Osea, bide bat baino goi honen ezkerretako hartzet beti. Eta, nuntzan hori... Hemen, igual hort... ez zen naiz hortik joan, ez? Epa. Hola. Leave this place, human. We Hostia! have no time for thy kind. Humans bring nothing but filth. Hostia! Etzaizu horitzen pixkat arratoi bat izateko, hola, gizon guapo baten ahotsa jarriela. Is that a rat tail, human? Thou'st one of mine rat burrows conquered. This will not go unnoticed. Rejoice, for the right to serve me is now thine. Since thou Behar rato human irelevante bada. still, permit me ask, wilt thou thy human soul surrender and pledge thyself to me? Noski ni oso arrato izalea naiz. Swearest thou by the sweet-tempered sludge that laps at Ja, our bosoms? por supuesto. Sí. Trofeo ganado, juramento roído. Por el fango, sin duda. Thou hast the eyes of one who perceiveth true Tenéis beauty. ojos de quien percibe la verdadera belleza. Human, thou mayst serve. Beste gauza Take batengatik this ez. ring. Pero It con was el fango... forged by a human who was once among us. Ole, eraztuna. Selloa, emblema de la rata. The Guai. ring draws to thee Muy guai. those who would defile our burrow. Lokatzetan zin da gizun nahi duzuna. Wear the ring whenever thou art near. And destroy those who would dare provoke our ire. Ikusiko zu I bain. will grant Lehen unto inbaditu non thee tipo hori. all thou should so desire. Bain zuk I puteatu ditzakezu beste serve with a jokalariak. true rat's honor. Hau da Dark Souls baten katuaren berdina. Speak Qué thy mind, guapo. sir. Qué guapo. Ofrecer cola de rata. Horingoet, ofrecer cola de rata? Bai, ez? Merezido, ez? Zaizu horitzen? Emanea. Ofrenda, Ofrenda. La devoción que profesas a tu juramento se ha incrementado. Zuk ez baduzu jango. Bai, zertako gertzu. Ofrecer cola de rata? Venga, beste bat. Ez dauket. Ze saltze guzu? Jauna. Urna korrosioa. Dan hablako gauza, excremento. Dan hablako gauza. Granjeas, rojas, rotas. Aumento temporal de resistencia a la hemorragia. Venga.
My No me interesa. servant, do Aio. not disappoint me. Ez ditu decepzionako lasai. Lasai nagusi. Vale. Guapo. Todo guapo, enda hau. Vale, ordu noa izan berdete, eraztun hori jantzi lehen bailen. Txorra dagoek kendu. Eta eraztun hori benga. Arrato jana, gaina guapo izangoa. Rei rata. Vale, eraztuna jarri deu. Eta guain, orbe de ojo rojo roto. Ez ba? Humanidadea berazkuratu behartako? Berazkuratu beharko da hortako? Ez, ekaitzak ez dio. Zuzenean egiten du orain, ezta? Zer ditu zuzenean? Peñia hain baditzena? Ez dakit nola doan zehazki, baina susmatzen dut baietz. Bai, humanidadea behar duzu. Venga, humanidadea pixkat. Hemendik bazabiltza nahikoa da. Bazpare prokotu humanidadekin. Hola, berez pixka luzitzat. Nire itxura bikaina. Vale, humanidadea. Beitutazio, ze elegante. Eta orbe rojo roto, ez dituzten erabiltzen, Decepzioa lagunok. Decepzioa armailetan. Sexy beitutazio zeitxura bikaina. Decepzioa armailetan lagunok. Zin dut orbea erabili. Kabantzotz. Nada, ez dituzten. Face tattoos. Traperoak bezala. Nola ez etz? Ez ba, ilargi, ez ba. Nire decepzionauta no, baina ala da. Mendik buelta bat emango dugu, ia berriz inbaditza ditu. Lagunak dia! Ha! Bai lagunak dia! Hostia! ¡Qué buena! ¡Qué buena! Esa peña... Venga. A invadir. Zatozte, etxaiok. Igual beste objetu madala unok. Deja la señal de conjuración. Saponita señal blanca pequeña. Bitu? Baina hori jefen ondon utzi berko nuke, ez? Jefezitoan ondon. Jendei laguntzeko. Horiten saioko naiz? Arzaze... Jo, hain hundik zan. Bera etorri naiz. Dios. Honena zutondoti jotea. Ostia, non da zutondoa? Non nabil? Ez da gizema jende gongo den Dark Souls bi jokatzen. Antman eta zu. Igual jendetza dago, ze... Play lagoa da, Dark Souls bi da, A ver. No guaz. Cosas de farros, fin del suplicio. Hor utziko ez, zea. Ja, ez que justo... Imagina mundun daudela bosten jokalari oain Dark Souls bin, baina justo ditako bat pasatzea mendik oain pixka zaila. Fíjate si debajo de la barra de tu estamina sale un orbe negro tachado. Si te sale esto, siéntate en la hoguera y dale a la opción de quitar. Hau jartzeu orbe bi rojo erabiltzen hasteko. A ver.
Ez dut uste hori duketenik, Baina horre behar erabiltzen ez dituzten. Baina bazpa ezin... Ni konjura zinon seinalia horretzeko tazpare. Zerbitzari berdinean, antzeko mailan eta zonalde berdinean eta ratoiaren juramentuan ez dagoen beste jokalaria aurkitu behar duzu. Ostia, ez dituzten erabiltzen haure? Ze kristo, haber plusa juntzaitean da nahizen enterau. Haber... Una alegría de un momento izan dan. Ez dituzten? Ez dituzten erabiltzen gauza hauek. Haber, plusa haukeu o ez daukeu? Plusa amaitu da lagunok. Zerren arabera plusa hauket o ez dauket? Porque ordaintzeatik ez da, ez dut ordaindu eta ez dut ordainduko. Bakizu, xurpen aizela. Osta, Prazi gutxi indit, asuntorrek. Bueno, 3 ordu amakizket zuzeneko, sortzeko gutxi dira, lagunok. Usten momentu dela amaitzeko. Tasio elegante dago, eta agur esateko momentu bikaina. PS Plus efimeroa. Baldao norbait... Baldao baten bat... Zehantzat, hau da... Rai daiteko. Hostiak, kamaratik kanpo nabil, zer nabil? Joder. Ez dago inor. Nik ez dut inor. Norbaiten erroz gure izkera aldatu dugu. Egia. A ber norbait dagoen... Espainian... Txoina, segundo bat, Dark Souls zale frantxesen bate bat duket, a ber... A ber, ojo, A ber, automatik azaltzean nire... Zeatan, nire jarraituetan. Txuso Montero! Ostia, Txuso Montero 2007 dozke. Venga. Txuso Montero. 20 minutu aguantatu eta mundialari egin raid. Txuso Montero... Txuso Montero egin dugu, Dark Souls zale... Espainiar bat daukeu. Ez dakit norden. Aurre gunetzen unin raida egia da. Eske neuken gogoik. Batzan gogoak itzeta ezetan ez, ola. Batzan simpatiko gogoten naiz bestetan baino. Jun arte ez itzali zuzenekoa. Nola jun arte? Ba gaur egin bi. A ver, asmatzetan, Venga, ba. Lagunok, egon dizuela. Eharrak zategeo, Jeseus. Ondo pasa. Eta bagoaz, inkaso zei. Inkaso Txuso Monteroi. Venga, tasio, zaindu aio ekaitza norbait ilargi. Urren arte. Ez raida intzenun, eta itzali intzenun zuzenekoa, eta ez ginen inoa joan. No jodas. Aio, aur. Venga, ba. Ride. Ze, oaindik hortzarete? Nik raidea eman diote, jarraitzen dugu. Nahi pasau zaidea, ni ja Txuso ikaso egin diot. Hor altzarete? Ni Txuso, no.
Ze kristo, raida gaizkite aldeto. Bai, ilargitzu zare baina bestek ez. Beste jundia, txusonea. Bueno, hortza dutenok, agur esateizuet. Nahi ez dit, inoa biali, ilargi ematen ez zuk daukezu raida desaktibauta, oso ze. Ze peinea junda. Bueno... Aio, ikusentzuleok. Aio! Urren arte ba, sexy! Urren arte...